Argiaren podcastak. Beranduegi, George Orwellek guri ere esan zigun samamez betetzeko. Eso lagunak. Lagunak zue esazte, zue biak, Gu laguna? Bai. Ondo. Tor ez da laguna. Tor ez dago. Gaur ez. Bueno, badago, baina ez hemen. Baizik eta beste leku baten. Ez da Tor. Ah. Tor. Egia esan, zigarren denboraldea dago, lagunak. Bai? Hoen ikusiet. Seigarrena? Zigarrena. Zoionak. Zue biak, zu hasi hasieratik zaude, Bai. Eta zu Aimar. Ez. Eta, Nik egin. Zu baino pizka geixo. Piskat. Zu bigarren denboraldia nola zezinen? Ez dakigu, oso ondo. Ba, Ke bien hasi Mira, zan, zintzen, 2021 urtarrian, uste. pandemismoan nik uste, ez? Eta horren bueltan, ez? Bai, hori eta gero pandemismoan egiten nuen kolaboratu. Hori Teoren ba, aventurak eta kalenturak. Hori zuere bazinan. Bale, ordo nina zeratin, hau. Claro. Bai, orduan, bai. Kobazulotik. Bai, hori Ez? da. Bai, koazulotik agertu nintzen. Horreko nintzen genuen pizkat. Kakainzona. Oasiko kronika gintzun. Berandu izan hori, ez? Bai. Ja. Aurre gauza hori. Bueno, angitarri. Eskarrik asko. Ondo udia. Baiz, gehiago zuia kartutxo honek aztauze baina aurrekoan. Ze gartutxo? Kartutxo en plan udara, peio reparaz eta gauza hori. Udara eta peio de pala. Bai, bueno, bai, pizkat bai. eitzen genuen gauza horietaz. Etxotik, ja gaur sartzen gara udazkenean. Sortzietan. Ah, bai? Bai, gaur sortzietan udazkenean sartzen. Guretzat. Zela guretzat. Entzularentzat, inoiz ez Hori da. dakizu. Bale. Guan, ni pentsan segitzela esaten hori gu oso eurozentrista. Bueno. Zela zuk dakotzun begirada de koloniela. Claro, oso. Dakate, eskerretik hola behitzen dut. Eskuinetik behitzen dut. Ja. Kolonialismoan zaurta horretik, Bai. eman behar dizkigu eskerrak, jende hona delako. Agian, zuek ezagututa, bueno, izarrek agian entzun du. Gure aurreko saioan aldatu dugu sintonia. Ah, bai. Eta Eso guapoa? eta telegram bitartez nire atxikimendua esaten da. Karo. Eman nizuen, bai. Bai, hau demokrazia bada, barkatu, gila da, Bai. denok erabaki duzu. Bai, zela demokrazia baden denok ez dugu euki aukerarik bozkatzeko. Baina hautatutakoak, erekin ados zaudete. Hori da. Ni ez daukat aukerarik entzuteko erez. Bueno, hori Orduan da. ze? Hori ze sistema, ze gobernantza eredu. Abstentzioa beti onartzen dugu. Abstentzio aktiboan eba duzure bai. Ja, baina aldut euki empatia bozkatzen ez duen jentearekiko igual. Osa, igual Ja. ez tia enteratzen, zera da movida, ezin dute musika entzun, eta orduan ez dute bozkatzen. Bueno, Hori aurretik ere bazenuen, ez? Zer? Ez empatia hutsa, bezik eta zuk ez duzula bozkatzen. nola zet. Ez? Zela? Zuk batzutan ez duzu bozkatu, ez? Ia, ber, gauzat. Zutan. Baina, ber, oza, hori nondik eta oso. Hemendik, Hemendik? nik uste Hori, baiet. hemen ez da gertu, oza, oin jozu repaso bat, programa danana, eta hori ez da gertu behin bez, ne Ni ustez. ezarrekin hau. Programan ez, baina autobusetan bai. Minorian zaude. Hemen, uste dut egin dugula eta guzti, erronda, haberse boskatu dugun. Bai, Ez behin. Bai, da. Gehiagotan. nik bozkatu nuen, inkluso, independentzia, gure eskuak antolatu zuenean, independentzia Bai. bai edo ez, hori dana bozkatu nuen nik. Hori bai, hori egia da. Vale, Hori zientifiko giala da. bai. Eta esaten nahi zara orain, danetan boskatu duzula. Nik beti aukera izan dudan guztietan bozkatu egin dut. Europear Bai. guztietan, Espainiako... Ebaristok egin zuenean kanpaina EH Bilduren alde, Bai. nik egin nuen Ebaristoen alde. Eta ondorioz Ja. EH Bilduren alde. Ja. Eta beste guztitan, bai, Osea, HB ilegala zenean, hor hasi nintzen bozkatzeni. Hor... Bai, joder, HBI. Sí, agian... bueno, igual ez da HB. A ver, 2000... HB kontzeptu gisa. ¿sabes? kontzeptu gisa, bai. Hor EHAK eta movida... Euskal Herriko Alderdi Komunista. Hori. Ba, hor, movida horietan nik uste, nik eskubidea noiz lortu nuen, bozkatzeko, 2006an.
Bai, a ber, ni enago arro, boskatzea. Ni nabile izan, boskatu egiten dura, ez arro nagoela, boskatzeatik. Eta inoiz ez duzu sartu txoizo bat Pamplona zean, sekulan. Hori inbar da bizitzen. Bai? Osa, Bai. ordan zu egin jozu? Batez ere etxetik eramaten baduzu txorizoa sartuta, bidean, depende zenbat denbora behar duzun, ja heltzen denerako... Grazia. Ez que hobeto orduan beste txorixua, ez? Zetxo iso. Bai, Ez Pamplona. bai, hori dago, beranduren gomendioa. Oso ondo karrita. Hobeto kantinpalo. Hora moztu behar dena... Eba, nik lehenengo alez ustot alizan ebela botau, egon zanean, nik ustot oinarte Euskal Herri zane ondan koalizio haundixena. Ostia. Zein, ba, Amaiur, horrek ezai? bueno, handina. Bai, ez? Esan bildu gehi aralar. Bai, hori aurre... Osa, aguaziko kronikak aurre berandu bada, hori da aurre etxe bilduren hasierako, ez? Bai, hori da. Hola, gaziosakin esperimentoak egiten ez izien, ian dola. Ja, orain aralarri. Maiurren ez egon ere bai? Zein Ea. Ea bildu ez dago? Bai, baina amaiurren ere ez egon. Bai, Osa, esan aralar ea sortu eta esker batua, ez? Esker batua. Bai, esker da unida. Esker batua sekulan ez dagoen, esateko tan alternativa. Baina hori etxe bildua. Osa, aralar da, osa, abaiur da bildu gehi aralar, ez? Bueno, Ez? vale. Igual nik nago Ez dakit. konfunduta. Bueno, antzako parecido. Osa, ordan zuk boskatu zuen Amaiur lehenengo, ez? Eta gero ja PNV? Ez. Claro, ez hori lehenago. Ah, lehenago PNV? Ja, Osa, igual. lehenengoa, PNV izan zen lehenengoa. Zu horrekin hasi zinen, zure bizitza politikoa. Ez. Nik PNV behin botanen bakarrik, ez da, oinatikotan zan, ez. Bai, Bueno, ez da, jazarren egoen epoka hortan. hori da. Ja. Azalduzun hemen. Ez, hori azaldu neben, eta nik uste dut ondo azalpen egokia izan zala, Bai. eta ja justifikatuta dauela, eta rektifikabinen. Ja. Baina, zatik justifikau biozu zuk PNV botatzea, eta ez nik EH Bildu boskatzea. Zatik nik ez dut justifikau behar. Zatik ematen dugu ongitzat. Ez dakit. Ja. Etikoki ez da hobeto atxe bildu? Ja, igual etikoki hobeto balako. Ez da, ez da atxetia egiten horre. Vale. Ez, nik ez da gura ziori justifika jena horretik hobeto. Jo, zaborra eta bestia eta. Vale, ez, ondo, de puta madre. Nik ez da gura ziori mobi horrekin. Hombre, oin ode, olioa, kamisetan olioa geratzen zaizunean, eta pues, orban horiek entzituzten zeak, elementu kimikoak eta hola pizka garbitzeko, baina hori ez dakik garbitzen dan, Hori ezin da garbitu. Ze orban? Ez dakit, Jode, PNV-na? Orban jeltzalea, Bai. horre jarraitu altzaitu, Baina, 18 urtekin zuek zelakoak zinen. Osa... Burugabe batzuk. Ni atxeden kontra zin nintzen buruka egin, 18 urtekin, burugabe ginenez boskatzen genuen boskatu zena. Ja, hori da. Bai. Agian zentzudu negia izan zinen. Izan zen. Hombre, zu kriterio propioa zeukan duda barik. Claro. Gu baino bastante kriterio gehiago propioa. Propioa bai, baina zentzuduna igual ez. Hori da. Gu propioa ez, baina zentzuduna bai. Hori da. Hau etorri da, zergatik etorri da. Sintonia berria, Zin bai. SSSek egin du. Hau bai? SSS putu amak, Euskal Herriko musika talde katxondonetakoak. Zuten Zuzenean entzun- ikusteko mundialak. Bilbo, Bizkaia aldeko kuadrilla, gizon kuadrilla bat. Hau bai, ez dakit. Hon ikustea. Vale. Vale. Ez. Jotor xapurura, aurko egontzen entzuten antxontegerian bakarrezketa. Dakola izena, ni. Ondo batorkio. Bai. Eta literalki, osea, da bakarrizketa bat bere buruaren inguruan izketan. Bitu. Eta interesantia da behan burua. Bai, bastante. Oso sakona, hola, nahiko problematikoa. Sakona, Antxo Antoieria. Bai. Buru sakona? Txikitatik terapian, Ara. terapiaren gaiurrera iritsi zan, osea, psikiatrarena. Zareadana kontatzen da, bai. Eske gaztean hainbeste urte, zango diazu ba. Ja. Horri... Eta txikitan terapian hasi zen? Bai. Zenbat urtekin? Ez que, gara, monologoan esaten dau, hasi zala oso txikitatik, galdera asistentzialak egiten amarita, Hostia. Beldurra dauka denok hilgo garela egunen batean, ez dakiz zehar, eta bueno, lasai entxon hori normala da, no seke. Hilko zara. Bai. Nerik ere gertatzen zitzaidan da. Ama, beldurra dauka, zuk egunen batean hilko zaretela pentsatzen dutenian, ez dakiz zehar, eta lasai entxon normala da, nire gertatzen zitzaidan. Ama, ez que batzutan triste jartzen naiz, pentsatzen, triste jar naitekeela eta... Bueno. Bueno, entxon lasai, terapiara goaz.
Horrek invent usaila daka. Txista borobildu nahia. Gaur egon gara eriotzaz berruetan oroin ministerikoa grabatzen. Eta nola zan lehen, eta por cierto, Oñati jartzen zuten adibide bezala, lehen tipo batek, Madariaga, ez dakiz zer, batek egin zula hemen da maieran, Oñati oinarri hartuta, pues nola ikusten zan lehen eriotza, eta dolua, Euskal Herrian, industrializazioaren aurretik. Eta Oñati lagin bezala hartuta? Bai, bai, eta zatezu, bueno, hori orokorra zela. Bueno, beste era batera, pues asko normalago, adibidez, hiltzaiko aukera asko sekanari, esaten zitzaion, egia. Jun zedin prestatzen eriotzarako, faltarako. Kontutan hartu behar da gara hartan Oñatin, 1700 eta piku, uste duzuela, umen erena eta erdiaren artean hiltzen zirela. 7 urte bete baino lehen. Osik, zuetako aurrekari asko, bidean geratu ziren txikia zirela. Hori ondo dau, nik ospitaletan ikusi dut askotan, hilken da bilen jendiari, esaten xakola, ez da bilela hiltzen. Claro, bera pazientea gerozta okerrago sentitzen da. Orduan, sortzen da beraien buruan alako nahasmendu bat, en plan, jendeak esaten dizu, bueno, beto zaude, no sé qué, bera okerrago sentitzen da. Eta ez da egia esaten? Ez, beti. Nik pentsa noen egia esaten zela. Ba, ez. Depende, familia. Familia okeratzen da. Medikua, eur zalantza dazkat. Familia okeratzen da. Zenbaten aino eufemismoak erabili edo erdi... Ez dakit nik... Hemen orain izaten da, zehatu ingo zaitugu edo tori droga pila bat, eta orduan ja bakizu konpomide txarri da, honik ez dakala. Baina, bueno. Ni bastante arazo ditute eriotzakin, eta gogatzen ez behin bebai hola, hor ilun zegoen lotan, eta ikustun bildura eriotzari, eta hor jaiki negarez... Ilun zegoelako? Ilun zegoelako, hor, bueno, entreke ilun eta eriotzari bilduran, dana nastu egin zen, eta iatzaren nintzen negarez neaman abai, ama, hilingo nahi... Horrekin, eta neaman argudio izan zen, lasai, Kevin txikitxo, hemendik urte askotara gertatuko da hori. Horrekin. Eta, klar, ja... Gezurrak. Berez, ja bizitza erdi egin dut, osabizan. Claro. Zura emak botasun, guraso gehienen triplea. Baina, zela erditik esan, bueno, a ver, aukera gehiago dakat, 40 urtetik aurrera hilko dela, edo 50, 60, eta esan idiota hori, eta venga. Eta itzen bada gazte, pues ez da enteratuko. Ja, baina, kriston timoa, ja, oso azkar pasatu de urte hau danak, eta beste... Claro, ordutik. Eta beste bizitza erdi, eta jazta, hilingo naiz. Bueno, depende, Putin eta hau gaurroko nitzen genuen, ez? Bai. 150 era igotzeko... Baina nien ez Putin. Ja, hori iregia da. Ja. Ez, Putin ez. Eta Kim Jong-un... Por cierto, Kim Jong-un, orain irakurriet, berarekin batera komuna dela bala. Ben komuna? Bai. Eta daka... Ke asko. Zatik. Ez dakit, komun batekin zoia sortik. Ez beralboan, ez du beramaten txosnetako beralboan jartzen duna. Zizango da, mitiko EHZ-etako komun ziku hauek. Bueno, bai, modernagoa. Ekologikoa. Ze berez eramaten du, ustez, karo, hau dena bakizue, edabideak oso independentea direla Ipar Korea zitze egiterakoan, noski. Kotxean mugitzen denean, badaka, kotxean baten integratuta bere Mercedes S batean, hori kotxazo bat izango da, edo jartzen zuten, kotxean bertan. Edo bere tren blindatuen ere badaka beste bat. Eta gainera autosuntzitzen dituela, bere aztarna, esateko erabadat aztarna, bere mokordo goren, ADN frogarik ez usteko. Azteko, segurazki Mossadek eta hauek guztiak, lehenengoa izango da, akatu nahi dutena, orduan ja alde horretatik, tipo ebiliko da hola, ez? Baina gero nola esate dute, aberia pizkat gaixo dagoen, orduan ez ditu guzten aztarnako inguruan. Horregatik eramaten du komun bat. Zango, mitiko trenetan, batzutan komuntzulua dala zulo bat, eta trenbidean, zazabitzen da. Nik ikusten dut hor bota, gero hermetikoki gitxi, eta egiten du 2.000 milioi gradutara, eta ez da geratzen hor, ez da... Komposta bez. Puskerraren... ondakin txikirik ere. Ez que trenean toko xatzuen ez bai komuna izatea zulo bat eta... Zuzenean lurrera iten dozula. Eta horregatik ezin da fan komunera tren geltokietan, beti martxan dagoenean. Bestela geltokian orkitzea hori, kakata txixata. 2025 urtean,
Bueno, ez da gizia urte esan, toka usatenean, baina, bueno, bai, 2000 eta piku. Hombre, a ver, segun zelekutan, ni ondan hau hemendik bastante ekialdera, eta hor, tren osoan kakauzaina. Osea, kakauzaina. Konpartitzen duzu, ez? Kakauzaina. Baina, kristona, Tren danien kriston kakauzaina. Baina zan oso ekialdera, fanda zan. Oso ekialde. Eskumara fan, eskuma, ondiuna eskuma, Segi. eta han trenien kriston kakauzaina. Eta enpiñoa jarri, eta txak. Ez dakit. Claro. Kontua da, hauden atera dela orain egin dute, ba, horrek ez du komentatu genula, Putin, Xiaoping, Txinako jefia, eta haien irunen arteko bilkura bat, eta horretan ikusten da, gero bukatzeutinen bilera altzatzen da, eta gero juten da bere, eta bide baten deitzen zioten, bere otxoia honak. Ikusi Pulp Fiction, Bai. Señor Lobo, arduratzen dena, mugidaren badagonean, norbaitak katu, atzetik juten da, eta dena txukun garbitzen du, ez du usten, ez da arrasto minimo berik, poliziak haiek harrapatu zezaten. Pues orduan, berdina, baina bera, egon den leku guztitako, eramaten du bere dalontzia, garbitzen du hauseri den aulkiaren leku guztiak. Bai, hori, maia, existu da hori, figura hori benetan. grabatuta dago bideotan, bai. Bai. Bueno, hori diote. Euskal Herrian egongo da, Euskal Herrian baten bat, otegi edo, hola. Ni de palo. Otegi le pega, apurtxo bat, hola, ez? Osa, izatea gero bere kakabiltzaileak. Hola esan da, batzu bai, Baina, zero zaborrekuak eta hola? Ja, hori, zero zabor brigada, politiko-militarrak. Ja, ez da txarra. Imaginatu, ginon unek durun bat jaten dunean. Gero atzetik jun behar dunak ADN arrasto oro kentzera. Jepa. Danetiko lanbidea mundu honetan. Bai. Mitiko tamborradan irtetzen dira kaka jasotzaileak. Zaldien kaka tamborradatan da. Bai. Piskat hori baina modernizatuago, baina figura hori kaka jasotzaile. Eta gehiago gizakien kaka eta ez behorrena. Behorrenak, ja. Bai. Alarden, behaita da. Ipatu duzula oinati eta eriotza, torrixat burura, oinatin egon zen suizidio epidemia bat. Epidemia. Bai. Eta, haundixa? Ez que justo nire txaritoko xakon mediku izatea epoka hortan. Eta, bai, kasu asko egon zian. Itxuran ez kontagiatu egiten da. Bai? Bai, suizidatzeko... Grina. Grina, hori da. Rekorra eukio, oinatik? Estatu mailako rekorra. Bai? Bai, usto ez. Hortik atorkio fama, gian hortik atorkio. Bueno, hortik ere. Ja. Hortik ere, bai. Claro, betatu majoa da. Baina hori izan zen, zegoen jala, 25 urte hola? 2000-aren bueltan, ni guztot nire bizi izan nuela gara hori. Izan leke, bai. Europan uste dute bentsaldeen top guan zan Islandia. Biztan leko. Bai. Claro, jende gutxikizia. Densidade bajua. Islandia normala da. Ez que, claro. Eniak gogoratzen ez txikitan eta hor odola arrastoak oinatin. Bez, benetan. Bakin nun, udaletxe onduen. Bai, ez, eta baki zein. Hori eta zan. Ostia, nahi beste berzio bat kontatzen ziaten. Islandian ulertzen da. Hor, gainera datua zan, bere buruaz beste gehien egiten zuen jende kopurua, Biztanleko, eta gero idazle gehien. Biztanleko. Bai, ja. Claro, ganbara duzu urte erdia iunpetan, aukera askorako ematen du buruak. Ez que idazleen artean ere suizidio eta saltua dago, ez? Ez que asko pentsatzen dut. Bai, gehiagi. Bai. Zuk orduan kontu sartu, idazteko grin hori, Aimar. Nila suizidatzeko gogoak aspaldi joan zitzaizkien. Hasi ondo. Bai, oindakot bizitzeko gogoak kristona. Ja. Jo, Postitu, idazle sari garela, hemendik morreo bat saio alkaizari. Zingeri? Jefa, saio alkaiza. Ja. Elkar, kafek, eta esango udala kantoletzen duten literatura saria nola da izena. Bai. Igartza saria. Bertsolaria. Irabazi du bertsolaria. Eta buko bendio. Bai. 10.000 eurapio jasotzeari. Bai. Tartean kafeko kolaboratzaile hauek daudelako, ezta? Bai, ostia, begiratu diazu. Hola, begira da. Zorrotza izan da. Bai. Hombre, ez ezateko bezala, Bueno, a ber, orain kafek elkarrek zeu egiten duen, ezta?
Kafon barruraino sartu dela, gero etorkizuna nola bilduko dau kablea. Kafek. Bai. Gertatzen nik uste hauen denborak gurea baino epe luzeagokoa diela. Orduan guri nola hilabete batean ja astuko zaigu, pues ze gertatu da noen dela eta lehen gai bat genekan etengabea otan, pues handik hilabete batera, pues beste zerbait gertatuko eta ez gara horituko. Ja, egia da bai, amiantoen asuntuakin dakola oso iragan... Kafek? Bai, oso iragan itxusia, eta ez dauela uste dut barkamenik eskatu ez ezer. Bai, ez dagoela konartu igual. Bai, osea, ez dago sikiera kablea batzeko saiakerarik egin. Bai, igual ez dago iturarik kablea batzeko. Ja. Igual beti kablea bota eta batu barik igual. Igual. Dana dala nik horrentzun du bai dauzela barren kontra esanak. Igual langilegoa, Ja. igual handik erretiratzean alde eta goi postuak ez. Zergatikote. Bai, horrei igual klase gatazka egiten zaio. Bueno, kooperatiboa dago ez? Zer da? Zer da, kap? Sociedade anonimo da? Cooperativa de accionistas fascistas, ¿es? CAF. Es. Hostia. Bai? Central de antiguos ferrocarriles, ahora que eso ser. Ja, ez dakit. Nahi duzuen aukeratu. Ez dakit kooperatiba da izango da, ez? Bai, ez dakit. Ez dakit, pegatzen dio. Ja, pegatzen dio, bai. Izer ondon dakoalako. Bai, hori, rollo Mondragon, baian Mondragones. Bai. Izan gabe, ez? Mondragon Goierri. Hori da. Bai, ez dakit. Eta langilek askotan hitz dute, tipo asamblada, eta bai. kooperativismo guai hortan, zuen eskualdekoan, hori asko estilatzen da. Bai. Ez? Bai, bueno. Zesan gauzuek. Bai, zesango guk. Esan duna izan da industria salburuak. Mikel Jaurik. Esan duena atzo, egun esan zuen, kafek trenak egiten ditu. Ez bombak. Aha. Hori esan dau. Vale. Ja. Inork ez bazekien. Ja. Eskerrak. Azpimarratu du datu bat. Ez, politikariek datuak emate dituzte. Eta hoiza, PNV-koa? Oso. Eta zatik ez dio esan lehendakariari, zergatik esan zuen lehendakariak kaferi zergatik esan zion. Esan iradokizun agian, behar bada, apika, akaso, vale. momenturen batean, kablea erretiratu alzutela. kablea erretiratzeko aztertzen hasi beharko luketela Bai, estilo hortan. Eta, claro, aitortu behar da jaurlaritzari oso fuerte dagoela genozidioaren aurka, horrekoan egin zuten minutu bat ikusi lunia. Bai? 60 segundu puska bata bestean atzetik isilik. Joa. Eta jende horren segunduko kotizazio altua da, ez dago bezala, gure minutua zen baliko du. Ja. Ama zentimo, haiena ez. Entera usai Pariseko establezimendu izan zana bere garean Agirreren eta Establezimendu? Nabel pixkat inventatzen, Bai, sabit, Ana, ez dakit zer, ez dakit... Pariseko leku oso txulo baten, Vale. PNV-ek berreskuratu da, Agirre eta Onziraneko lokal bat, edo oso leku txuluan, Parisen hor bertan, erdi-erdian. Batzoki bat hileko. Bai, eta zer egingo dago hor? Ameliren fruta dendan. Bai, más o menos, bai. Boa ni bak izin fango den. Leheno berandu gorra. Zu? Ez. Zu. Zu. Bai, Ja, horre, eske, nik imaginatzen plan igeldo bat bezala, baina plan ortuzarren aspegiekin eta... Igeldo? Bai, osea, mitiko igeldon badaude baspiluak eta hola... Bai, gare bateko atrazio... Ja. Hombre, a ver, eske nik egia esan ez dako seme-alabari kolako lekutua joateko. Ja, asiren seme-alabak ja eltzen dabit eta ez, ja, berandu, orduan... Espakotzu seme-alabarik ez tozu garrazorik gorrafateko, hori begia da, ez? Hori, Bai, tema hori da. Hausnartu horretaz. Bai, hausnartu, tema horrekin segindu zen zuen bizitziak egin. Bai. Zoitea izan bizara? Nik guztoko izaten izatea, baina nik goten izan da hila bat normal. Osa, ez adoptau eta ez in vitro eta holako gauzak ez. Orduan, kontu ez dakotela bikoterik, ulertu zu. Eta nik guztoko izaten bigotiak inokitea, baina, oin momentu honetan, ez da... Ez da suertau. Ez da got baldintzak nahi bizitan. Eta ja sartzen abil eta... Ez, sondiok
Osea, gizonek gaur egun zenbat urtekin egiten dago lehenengo umia. Berandu. Berandu egi, osea, oso berandu. Bai, gero egia bai, nahi zitzaidala gustatuko berandu izatea. Ja. Orduan, klaro. Eta zenbat da berandu. Ja berandu nabil nire ustez. Ja? Ja berandu nabil nire ustez. Zema dekosuz? 37. No, Jesus. I, ze? Ondo, ondio. Bai, no te jode. Osasun Zazpi, zazpi. Sí. Hola izan ditu nik. Bai? Esan nun, lehenengoa, bai. Ah, bai? Betu, ia zurekin konpareuta berandu nabil. Bai, ni berandu zabiz. Zuren konpareuta, bueno, zu ondian gazela gaztego zen, ez dakit. Zuk bigarrena zenbatekin? Berandu, pues, 3 urte ondoren. Jo, bera, egiten bozu, Bai. 40 baino lehen hau bi, Bai, imagina oin... hasierren Ya horretik. está, sartzen zara. Vale. Bai. Hartzen Baina orduan nimiako noen, mendi gutxira ja Bai. filtreau, Filtreau. filtreau, Filtreau. inbiako noen, geho inbiako noen seduzio, geho inbiako noen enrollau, Ja. ez que da kiston prozesua, Ja. Eta punteria. O, geho nobixua bihurtu, ondik hor zaude. Vale. Kago- Claro, Sí, lasai. hostia. familixan presentau, Me cago en dia. kuadrilla eruan, kuadrillatik etara, Oniritzia jaso. Zein da? Karo, hain arte dena ondo bezala planteatu duzu. ja, zein honen itzia? Pues aipatu dituzun estamentu guztiena. Ja. Ba, Ez? Onitzi Hori hori ez. be, hori Osea, be. gehiago da prozesuaren... Vale. ez dakit. Denpora bat eramaten dagoela nahi dut esan. Sin más. Eta gero... Joango niz kontatzen, a ber. Ekintza zuzena. Ze batzutan ekintza zuzena, ez da zuzena. Ja, ez da, ez? Ez da, ja. Hori, ja... Ja, zu zoia zor... Zubak ez zen bat erraustegi eta gauza eta plastiko jaten dugun. Boa. Eta hori dena area doa, eh? Bai. Hortxe doa, zure bi poltsa horieta. Bai. Boa. Ara, eh? Boa. Imagina, zelako kompliko dagoen asunto. Neri ginekologiak esan ostan, urtebeten ez bozu lortzen, ja etorri. Mea urtebetean diok normal da. Bai, hori zadotzun. Bai. Urtebeteko plazua normal. Urtebeten saiaketan a full. Baina, karo, hortan ni joan ni. Bai. Zer da full? A full da, ugula iken duzun bakoitzian saiatu. Zenbat aldiz. Hostia. Eba, ez da, gutxi bera aste horretan, osea, más o menos. Ogula etzi ez da, azte beteko kontua? Ez berez 24, baina, bueno, fertil zauz, 24 ordu horreik, gehi aurreko 4 egunak, gehi urrengo eguna. Gutxi gara bera 5 Hoxe, bai, egun. hori da. Bai. Eta zenbat aldiz? Bai, bost egun. Bai, hilean 5 egun. Excedentzia hartu, bost egun horietan, ez? Eta egunero edo alba da. Alba da, ez? Egunero. Osea, full, osea, dena manda, Ja. egunero izan barko da, egun horietan bederen. Urte betez. Eta zu fanzinen, aholku eske ginekologoana? Revisio bat eukinen, Ah, da, bai. zari nostan. Ja. Urte beten ez bozu lortzen, etorri. Eta zergatik zu? Zergatik zu? Zeba? Bagian, hombre, hori izaten da, normalen izaten da, biren arteko zerbait. Hortik gora, jende gehiago, aldagai gehiago sartu aldira, prozesuan. Monoparentala gurozu izan? Ez, biparentala izango. Bipa. Eta zu gurozu ama, gustatu ama izatea? Bueno, hor nabil. Hor dabil. Osabitz. Hor dabil. Vale. Orduan, ez da bakarrik pagantzinela ginekologoana, eta ez da bakarrik alkua munutzula, Claro, baizik eta gero ja praktikan hasi zinen jarten, alkua. Bai, gutxi gora bera. Bai. claro. Eta ze fasetan zauzoin bihot zen? Ez akordaien oiela pare bat urte zen zeuela fase guarroan zeuzela. Egisa da. Bai. Oin, ze fase? Endela gutxi zen zenun. Oin jala, Ez? Bueno, ez dakit. Hoy no, es ya bastante demora. Ja fase pasa zan. guarroa, bai. Joder. Oin fase ez guarroa, osea, guztiz bai. kontrakoa. Bai. Joder. Bai. Eta ze moduz hori. Normaltzen. Normaltzen, ja, igual entzulegoa jabil enteratzen ez gabitze zer esaten. Oskar, Bueno, a ver, ez, Oskar, horretan da, gure entzulagan partea, Oskar nela Ja, bat bai, bilbokoa. entzun eben, bai. Antzu zeuen. Oskar, azaldu Oskar, fase guarrua eta fase ez guarruan diferentzia da, bat dala, básicamente, zikinagoa bezala, ez? Bai, lehenengoa pisiposa ematezu eta bigarrena, Bigarna pixkat gristuta bezala. bai, Bizitzan zuri... bizitza gristen, Bai. prozesoren hasiera. No, Bezela, Bueno, bezela. Ja. Baina, bueno, Ja, bat Esan da nahi dut. manutxa o gaztetan, beste da manutxa orain. Ez, edo. bueno, bai, ikusteko era bada, ez dakit manutxo badoz egongo den horrekin, baina bai. Ja. Ja. Vale. Ostra, ba, entrevista gogorra ino zuri, oina, ez? Bastante. Ja. Ez, ondo. Bueno, zu jun berritasunak ematen. Bai, ni Gu hemen- jugona saiatzen. Bai, zu zei. Urte beten ezbot, lortzen, berriro ginekologuan. Bai, saiatzea da, interesgarriena. Bai. Gero ja, pues bakizu. Zer datorren. Eta amatasunan alde zeuz? Ez da gehit.
Ez dakitzu? Ez que aia unez konklusio batera igual ez zeia dos, eta igual egoistia da. Ah, A bai. ver. Vale. Baina, ni igual, osea, ama ez nintzak izango bakarrik mundua dagoelako pitin bat desastre, ez? Bai. Ja. Baina, klaro, ja, onartu egiten badut mundua ezinal aldatu desastrea dagoela, ez que hortako ja suizida egiten naiz. Osea, ez dut egiten umerik, ez ni bezetako bizi naiz, ez dakit. Eta egoistia da? Baina, zetan zabez pentsatzen, zure buruan o zure umean? Ez, ba, gizaki berri batek kontsumi egiten dau, Zentzu ekologikotik? kutsatu egiten dau, bai, zentzu ekologikotik asko. Bai. Kaka asko ditu, Kaka asko. Kaka asko, Eta gaina partel ekologikoak, lan asko mateu, Zuk horrek erabiltzeuen? Ustu saiatu ginela, baina ikusten duzunez. Boa, nire palo. Ikusten duzunez. Kaka garbitzea kinonun, eta, oiek, gero ja... Oinatiko lagun batek esan zidan, berak erabilizitula partel ekologikoak, eta utziko dizkidala, dauzkala 40 partel ekologikoak. Ja, claro, garbiten behar dira. Garbitu da, leku auki behar duzu, ez? Ere bai. Umea sartzeko ere bai, etxean. Bai. Gehiago okupatzen du. Hostia. Bai. Ostra. Baina 40 ez di asko. Osa, gune baten zenbat aldiz iken da ume batek. Asko, Bai? depende. Nei ez behiratu, Ni zan nintzen umia, baina ez egoran. Baina bai. Bizkarretik golaino, iabururaino egotzen den kaka eskalatzaile hori ere badago, Bai. Baina, Ez dakizu nondik heldu, umea. nori da, lehenengo lau hilabeteak, edo... Lehenengoa dira, bai. Gero ja... Esplosiboagoak, zentzu horretan. Ere bai. Ja. Ostras, niri Argentinan hori, pues, eusaten, kontaune... Joder, klasiko bat, hori ja, Bai, zu beste- berandu giren historian, Bai. saio handinetako bat. Bai. Horita gero, ez izango da. Dekadentzia. Honena da, eskatologia guztia desagertu egiten dela. Behin ume bat ekarrita. Bai. Oain arte ez dakiz, harreman duzuen zuek besteen kaka, pixa, lerde eta fluido gehienekin. Bastante hospitaletan, bastante. Bueno, bai, zu... Baina zuia hospitaletan zabitz. Zuia basoaz. Zu zabitz adolescentiakin lanean. Claro. Bai, hori bai. Zure moan. Bueno, nik bartutetik jubile bakartan. Bat urtekoak faten dira naturreskolara. Bai. Bai, Bai. Baina... Ez egiten diezu. Ez, tortzen dira eta hor justo ibiltzen eta... Iniziazio bezala, askatzen dute basoan, eta itzultzen bada 6 ordutan beha bakarrik, ja, egiazko euskualduna da. Espartakistak bezala. Ez, ditugu animaliak eta hola hilda, eta ukitzeko eman eta hola. Disekatuta ditugu animaliak. Taxidermia. Taxidermia kontuak eta... Ja. Hori ikututa. Zer polita, hau da natura. Bai, hau da natura. Hau izan zen, natura. Bai. Ikusi duzue dokumental bat, El Negre te nom, edo El Negro tiene nombre. Bai, ezaguna egiten zetari. Super ona, eta oso Zer fuertea. buruz? Kataluniako herri baten, baina hola zen, egon zala disekauta gizon bat, Bai. Sudafrikako gizon bat, Bai. izan zara lapurtua bere jobitik, Bai. aurreko, gizon bat hiltzan, eta gaba bertan bi frantsesek lapurtu zuten gorpua, eta taxidermisa ginen. Bai. Eta bukatu eben Bainolaseko natur zientzien museoan. Eta gozan hor urte pilo bat. Horri ministeriko saio baten genuen hortaz. Izan leke. Bai, oso jebia. Bai. Bueno, jebia historia bera, baina oin dela gutxi erdibideratu da. Bai. Ez lortu dutela azkenean, uste dut baietz, ez? Azkenean bere herrira, bere sorterrira eramatea. Eraman ez, baina bai izena jartea eta joan ziren. Eraman ez, bendik, Bueno, bai, eske Ez dakite. dago Botsuanan, ez dakit, beste herrialde baten, baina Afrikan dago. Bai. Beste Baina herrialde nena zan, baten, Sudafrikakoa esan. jendeak manifak eta guztien zitula, Bai, ez eramateko. hori. Bai. Zekado, ja zan Bai. herriko... Ja, simbolua. bakizu. Hala. Bai. Bai, baina uste baino normalagoa zen uste dut, ez? Garai baten hemen Afrikago jendea eta disekatzea. Putakume batzuk izatea normala zala? Bai, ni uste ez. Hori egia da. Bai. Hori arrazoi duzu. Bai, ze hola, beste historiak holako podcast kontatzen zuten hori, bai, rollo, eta igual, tabernatan, igual, zezena duen bezala, hola jentean burua eta hola. Ja. Holako modia. Eta zoologikotan, osea, estilo Portaventura, dakozu Polinesia, dakozu Far West, ez dakiz zer, hola, baina benetako pertsonaikin, osea, igual, Polinesiako jendia, bertan hor egiten antzerkia bezala. Bai. Zoo baten bezala. Igeldon.
Igeldon. Igeldon egin zan, gizazoa. Baixia. Ba, bai? Bai, hori zoritzen nongo peina zan, Afrika beltzakoan, noski. Eta bai. Erriska bat montatu zuten, haien erriskaren antzeko azalakoan, eta ez dakiz zenbat egun ez izan, eta Ostras. hori Europa osoan egon ziren, bai. Ja. Oso polita. Ja. Haiek ere eskertzen zuten, beste turistiko mota batzuk, Ja, ez? ja. Igeldola zin ez da joaten orain funikularrean. Bai. Beraiek zuten ez da funikular ordaindu. Joder. Ostras. Ze ona, Qué fuerte. claro. Eta nola heldu garona? Tema batetik bestera. Ah. Eta gero izarren gaitasun Claro. esker. Daukala gaitasuna salto egiteko. Bai. Por cierto, gaitasun esari garela. Aurrekoan piztu zitzaiten argi, dio, nola ez du komentatu aurreko saioan Ez dago txitxarik. alfombra gorria agian hori. berandueko bakarra zapaldu duen. Bale. Oste, ni pentzen begiri buruz egitzela. Bueno, hori ere banean. Ja. Galdetzeko, ze prozesuan ez aita aztu. Ja. Baina zinemaldiko izar bat dakagula gure artean. Ja, eta izar ez da zu. Eta ez naiz ni, Sentitzot. Bai, egin promo, tio. bihar zapaldu behar Hau- dut. Bihar alfombra gorre zapaldu behar dut. Hondik ez? Ez. Bihar da, Bihar. ados. Ja. Eta esan diatenez, ez dago sarrerarik, aspaldi. Bai, segidan agortu ziren. Bai, jentea puntual interneten eta nire inguruko jentea saiatu zen eta ez zuen lortu. Ze Brad Pitt badago, baina adi, oinatiko pitekin, Evangelina Jolie hor dago. Bai. Angelina junda, ostra. Ui, Bai, eske, a ber, Ui. bai, lehen ibiliga dela itatasuna kontuakin, bueno, igual, Angelina ja, Ja nahiko ume ustot badako. Bai, da. Ba, uste baiet. nahiko ume, Erositakoak eta... bai, erositakoak, biologikoak, Dana. aparte ja, beak 50 urteako, 50 urtekin, emakume bat, Claro, eta fertila, zu nahi duzu... ni claro, alba da, gehiagokarri eta... Gainera, ez dako histerektomia bat inda eta dan. Zer daka? Histerektomia eta Estereotomia bat. Hoize da, titixak entzia? uterua kentzio. Uterua? Bueno, ez da gile uste dut. Titixak badakit bai, ez? Zukalako arrisku handia minbizia eukitzeko. Eta uterua be uste dut, bai... ez? Osa, ja zin joduki, umeik orduan. Ez. Ba, ez, ba, deskartauta. Bueno, tengo jo ba. Beste bat emat. Baina, ez gaitezen naztu. Angelina oso ondo, que por cierto, gaur, Euskadi Erretiko lehen albistea, Angelina Jolik esaldi bakarra esan omen dula adierazpenetan, baina nahiko izan da. Diario Fotxoko portada osoa tipari emateko, Euskadi Erretian lehen albistea, bestea ez dakizet, populerismo mota batean. Eta esan du, asko maite duela bere herria, Bai. baina orain ez duela bere burua ordezkatuta bezala Bai, sentitzen. ez duela esagutzen bere... Ez duela ezagutzen bere Bere- herria. Bai, eta noiz ezagutu ba? Lehen bai? Claro, Lehen bai. beren bai. antza. Osa, lauro diarna markadan, jo que se, bienian, no? Claro, bere gustoko norbait agintean dagoen, pues, gehiago gustatuko horregatik? zaio, imaginatu nahi du. Ni bezen Israeleko mobidegatik esan duela, baina, Trumpen mobide. Ba, beraz da, ez? Bera, jankia da, ez? Bai. Ez, baina jo que se, baina, estatu zela hor dagoen atzean, Ja. jo que se. Claro. Bai, horregatik, ja. Orduan bihar zu zinemaldian agertzen zara? Bai, Ostras. Eh? bai. Hori zara, aldot esan? Bai. Biluzik egin zenuen pelikula? Kabazke. Bea, amua erabili, jendea juteko. Lehenengo zatu, ez da zu, aldot esan, nik ez dakiz zer dan aldot esan hori, eta esan dozuna. Bai, bizik. Bai. Horma gutxi, hemen, eh? Osea, zinemaldi, bueno, I pelikula horrek oso horma gutxiako, benetan, Osa, ni pelikula ikusten... serio da. Osea, da... Pelikula serio da. Drama? Ez dakiz zer dan drama. Saldo, pizka, txo. Bale, bada. Oindala ez dakiz zenbat urte, ez? Zehazki. Zehazki, oindala ez dakiz zenbat urte. Egon zen, hemen egon zian movida politikoak, ez? Ja. Egon zian bat. Totxoak, Movida gonzana, ole. A ber, atzeneko garai... Karlistak eta hola, Buah. Mugimendu sozialistan aurretik. Orain mugimendu sozialistak daude, arro beraien mugimenduatik, ez? Baina atzenengo aldiz hemen komunismoa fuerte egon zenean, izazen 70 marka, ez? Vale. Eta hor, pixkat garai horrekin azten da, gutxi gora bera, ez? Eta hor, garai hortan eusen, bakitzu, gauza ezberdinak, txiringito ezberdinak. Batu ziren autonomoak. Eta autonomoak zeukaten frente autonomoa. Eta frente autonomoa ziren, egiten zituztenak, sinisten zutenak pixkat, demokrazia zuzena, ez da gizela esan. Asamladak eta zeuden, eta gero zeuden antolatuta territorialki, Gipuzkoan mailan eta nazioen mailan, hola mobideak egin zituzten, eta hola. Bale, ni hortik azten da, eta orduan frakaso irautzaile bat zela gertatu zen hor.
Orduan horra zizien sindikatuak eta alderdi politikoak sortzen, eta orduan autonomoen frakasoa izan zen. Gainbera. Gainbera horrek gero igual ekarri zuen komando autonomo antikapitalisten sorrera, hau da, justo gainbera eta gero... hasi ziren ja... En plan, ez dago ezer egiteko, pistola logika militarra. Bai. Hori, eta gero horko jente batek bukatu zuen Arkoiris izeneko komunitate baten, Nafarroan Lizazu izeneko herri baten, eta batez ere horren inguruko pelikula. Eta orduan, pelikula... Prozesu hori, hola, abiatzen da, zu jarri zuen mugarritik. Bai, abiatzen da, langile mugimendua eta bukatzen da hipismoan. Mama, oso, bueno. Hor, ikusikoet. Bai. Bai, eta, badaude loturak. Basikamente, jente honek inkietude batu zituen, eta inkietude horietako bazan bizitza pertsonala aldatzea. Eta hor barruan zen, bikotea, eta erlazioak, eta sexua, eta familia, eta mobi horrek. Eta orduan inkietude horrek gero lotzen dira komunitate hortan egiten zituzten gauzak, ze komunitate hortan egiten zituzten gauzak. Ja. Eta ze gauza egiten zituzten, pelikulan agertzen da. Eta ze da pelikularen berezitasuna, pelikulan agertzen dela benetako dela. Ez dela aktuazio bat. Kursi horrek. Eta horregatia fuertea, nik uste honen pelikula fuertea egin zitzaidan, zetik agertzen dira mobidak eta mobida horrek dira, badakitzu dira benetakoak. Osea, sexualki esplizituak. Sexuala bakarrik ez, Bakarrik ez. Bakarrik ez. Gero katarsiak etola. Eta hori be erreala da? Bai, katarsia bai. Bai, kursio guztiak, kursioak benetako dira. Bai, más o menos. Nik aitortu behar dut, fotograma bakarra ikusi dudala, filmekoa. Bai, eta zagertzen da? Eta hasieran ez dakiz zergatik egia absolututzat hartu nuen ja, Adan eta Ebaren edo abiatzen zela, edo pasarte bat hor zala. Eta zu ez zinen Eba. Vale, baina ez dakiz zergatik. Baina hori ez da pelikula en parte, hori foto bat bialdu nizuna... Baina hori ez da filma? Hori ez da filma. Ez. Ez, hori da filmeko kedada baten... Osa, sin más. Ez que... Pelikula berezi izan da, Osa, ia rodajea bera ere, rodajera joan zetera iritsi eta bilutzik jartzea zen gauza normala. Hola, sin más. Claro. Osa, ez da, ez que juntatu ginen jente bat. Nik uste promo ona indula, Ona inot, erakargarria da. Puta madre, tío. Gurean ari dira egunero Gorka eta Maria kronikak idazten, 3-4 egunero filma kritikak. Eta ni momentu... Irabazten, aro berria. Bai, gustatu zait planteamendua. Bai, gero eingo duzue, barkatu, filman aurkezpenat hori dena. Hori bihar. Ez? Eta normalen zaten da filma osteko gauzak. Zela osteko? Bai, gero... Txon bat, koktel... Dago gala da, jentea joaten dela estenario gorrira ez. Escenario gorria... Lenin, beti area, joten zara. Bai, barkatu. Escenariora igotzen dela, eta sariak jasotzen dituela. Eta beste jenteak egin du txalo. Nei tokatzen zait, txalo egiten. Hori da plana. Eta hori da gero diskotekeo eta hola. Piskat pereza dukadala, zatik ez zai gustatzen rollo hori, batez ere musikagatik. Baina igual joli hor egongo da, diskotekan. Ez. Gaina gu gure festa propio. Hori izan da, izan da bakoitza beria. Ez, da festa orokor bat, baina justo lehenengo aldia gertatu da zinemaldian, koinziditzen duela galaren eguna eta peli baten estreinaldian eguna. Eta justo da nire pelia. Eta orduan, ez dakit horregatik, ez dakit zergatik, gure pelia daukagu gure festa propioa bezala. Beste peli batekin batera. Esan aldanon? Bai, baina ez da libre uste dut jentea tortzea, Gu bata planen. Ostra. Bai. Eta gero beste festa orokorra, beste olako, esan beste diskoteka bat, donosteko? Ni Bataplanta listo. Bai. Ostras, ni jo nintzen Bataplanera, igual 14 urtekin edola. Zuek ezagutu zuen berde-berdea? Berde-berdea. Zer. Programa bat, ez da eskola publikoana edo eskola ikastole, hezkuntza sistema den, jo que se. Programa bat zan, 2010 urtekoa hola, nun inbehar genituen ariketa ezberdinak eta hola, Euskadiko ikasgela ezberdinek, edo Gipuzkoa, ez dakit, Gipuzkoako ikasgela ezberdinak, eta, puntuazio altuena, 3 puntuazio altuena lortzen zutenak, joan behar ziren Bataplanera saria jasotzera, eta, klaro, zer egite zuten 15 urteko neskamutila, nerabeak Bataplanean kaseran, Coca-Cola eran, eta Julian Jantziren sariak jaso. Hostia. Hore bai markatzen dula. Oso bizarroa, esaina egunez esan diskotekan, zaguk ez genuen ezer pegatzen hor. Eta zu horre joten zin? Bigarren geratu ginen.
Segundo, ikutu duzu Julen Jantzi? Bai? Bai, zea. Hostia. Eta oin hartzetu zuzen hemen, hori? Claro, eta handi gutxira PNV boskatu zuen, Porque justo horren bai, tartea da, Ni koinzidiena. uste... Joder. Bueno, Ba, kasi iguala. Julen Bai. Jantzi ikusi, ala, Angelina Joliren festa... Agian nahiko alternatiboa batzutan hau badira, ez? Zer? Angelina? Jende famoso... bai, artistiak bai, artistiak. Agian esaten du, Experimental Basque Film Fest... Zan agoten da, Angeli? Bai, a ber, ez dakit. A ber, esan da, peli bat enola da. Peliak daukate gidoi bat, ez? Eta askotan dira, izena ez etorten, baina pelia normalean dira gauza bat. Zela da gauza hori? Joder. Sorkuntza? Narratiboak. Narrazio bat. Eta peli honek aro berriak badauka narrazio bat, baina gero dauka bai oso kontemplatiboa da. Osa, importantean ez da narrazioa, gertatzen den. Joaten nahi zaio bera promoa, Ja. Claro, es que nik lehen ikusi dut, igual oso goian utzi duela, orduan pixka, jaitxe egin behar du, bestela espektatiba altuak inbaldin bazoaz, espada, oza. Baina kontemplatiboa, segizki? Bueno, a ver, zu kontuan Peña hartu, katarsian, jende gehiena Hollywooden erritmola dituta. Bai. Orduan, geizten denean pixkat horretatik, azten da jendea, Osea, motela da. Ez dakit. Ez duzu ikusi? Ni behin ikusi dut, baina nik ezin dut ikusi. Zeba? Ni nau, nik naiz gai, agertu egiten naiz, jente agertzen da ezagutzen dudana, orduan nabil denpona fijatzen detaietan, eta orduan nik ez dakit osotasuna zelako den. Beste bi aldiz ikusten dudanean. Objetibotasuna zero. Eza, zero. Ez que nik egingo banu bezala. Eta ez du nik egin, imagino. Koina, iraultza hori betzan oso arrakastatxua izan, ez? De hecho, frakasu izan zen. Hori ba, etzala oso arrakastatxua izan, hori. De hecho, frakasua, bai. Bai. Eta komunidade hori ondiok bizita? Ez, iraun zuen urtetxo batzuk, ez dakit, imaginatu topea markada bat, hola, Lizazon urte batzuk eta Katalunian beste urte batzuk. Osa, sarratu egin ziren eta ja desegin egin zen. Etzan denpoan agente berdina egon, aldaketak egon ziren, hor guru bat zegoen eta guru horre jarraitzen du gaur egun Zaragozako komunidade txikitxo dauka eta kursoak eta ematen ditu. Adibidez, Emilio Fiel dago izena. Millo Fiel. Baina aipatu zu egiazkoa diela, pasarteak. Baina antzestuta. Bueno, pasartea baino, dago inspiratuta benetako pertsonengan, eta benetako pertsona horiek dira Irati Gorosti diren gurasoak. Eta Irati Gorosti dira zuzendaria. Horren behan gurasoen historia da pixka bat. Pixka torti da. Baina dena fikzioa. Fikzioa. Ez dago gare hartako mobiden bideoak. Ez, hori da. Ez. Baina oinarri, hori. Baina, da guztia fikzioa, bakarrik kursilloak, ez direla fikzioak. Ez da, venga, orain egin katarsian egongo bazina bezala. Ez. Venga, orain zuebiok, jarri postura hontan, eta igurtzi zuen genitalak bata besteen kontra. Ez. Baizik eta proposatzen ziren dinamika batzuk, jentea sartzen zen flow horretan, eta gero gauza gertatu dira. Eta horiek pelikula ikusita. Argituko dira, edo hemen kontatu beharko dira horrerago. Zati txikitxo batzuk ikusiko dira, zati igual guztira kursillotan ez dakit 60 ordu grabatu ziren, eta pelikuna gertuko dira 20 minutu. 60 ordu grabatu ziren? Nik uste duelako zifra, asako ordu, asako ordu daude grabatuta, eta klar hori gauza batzuk aukeratu, bakarri pelikulako. Orduan hartzen badira bi genital elkar ugitzen, ez egoen gidoiaren barruan. Baina ikusten da, hor ikusten duzu zer dan kursilloa eta zer ez. Orduan kursilloan dagoen guztia, ez dago da kursilloa da. Vale. Bueno, berriro igo duzu listaia, Bai, ondo izara. Vale, venga, berriz, jaitxiera berriz. Eta dena dira zu bezalako profesionalak aktore gintzan, o kobratzen dutenak? Bai, ni baino, maiatxo bat. Daude gero... Osa, nahi usan, ni horra egin zenean, pixkat pringatu da moan sentitzen ditzen, ze jentea zen, edo pelikuletako jentea, edo antzerki munduko jentea, edo, bueno, igual beste bat, dantzariren bat, hortik, Oskar. Ego asko, Dantzariak eta aktoreen, aktore gehi dantzariak dauden leku batean, ego asko nabaritu zenuen? Ni kezka hori nokan. Ni nokan kezka hori, ambiente hori orzelako izango zen. Eta egia esan bastante gustora goniz. Hombre, egoak, bai. Egoak, noski, bai. Baina, bueno, egoak gauza universala da. Ja. Iluminatzen bazara, ja ez. Baina, bitartean, egoa hor dago. Bueno, pues hori izan dezake urduan, berando zinemaldian... Iritsi da. Zinemaldira iritsi da. Bai. Ez? Bai. Alde batez, ego bestez. Bueno, gero kronikaren batzuk, ezken nire ez dakiz zenbatean aldudan hitz egin, ez ditzu? Ezke gustatuko asko daukat hitz egiteko, baina, ezke hor...
Claro. Zer da, konfialtzentasun Bai, kontratuak eta ostia hiek? Ez dakiz, firmatu ditut gauza, baina ez dakiz ze firmadoten. Osea, bueno. Ja. Agian, konponbidea da, gutako bat jotea gonbidauta. Ezer sinatuz duna, ez? Bai, Eta planen sartu. bai. Bai, horre entzun daukat, horre goten dira maudiatxo, goten dira, ligoteo kontuak eta kesi, bai, zine mundua, ez da, zenean, hola. Ja, jende hori. Bai, ez dakiz ze zuzendari, ez dakiz zein ere fitxa sartzen, Ja. holako gauza oso normalak izan dira holako Sako zaitzen. Baina, Mitu. hostia, osea, gotzu, sesgo... Jo, justo zan zuzendari xa, ez dakit zein fitxak sartzen. Bai. Ja, Ostras. justo poterea nik hori- desorekatua. Nik hori baino gehiago ezin jot irakurri. Ja. Nik hori ja... Ja, hori ikusi dozu zure filmaren grabaketan? Ez, ni nabil izan, biharko monko festa bat, gala eta gero diskotekeo eta roi hori. Vale. Meka, honi horren ez egongo hori diskotekeo hor hegemonikoan, orduan, ez dakit. Ni ne peñarekin eta ne peña ondo, ne peña majoa da. Igual zure aukera da, Asia norbaiti... Bai. Asia, ez, inyektatzeko. Flyer batzuk eraman ditzake, eta Zure genetika... zure Ja. genitalia. Zure genetika zela esaten da, eurrengoa pasatzeko edo... Baina hori ez dako zua. Segun zela ikin dozun, ez? Ondo hile motez, ez? Ez, hori da. Vale, bueno, saiatuko nahiz ondo hile, ez dakit, nik ez prometien, ez ona gauza horrein. Gauza, flyerrei buruz izketan, Bai? esan beharra dukat, aurrekoan txikita otaik bizitza salbatu zidatela. Ostia! Oño. Ba, gotzu, Titularra, erlazio simetriko eurekin zedizuketzen. Gaur oso ondo zabitzate promotan, Osa, bain entzun nahi dute izarren historia. Berriro beltoko nahi Santxon Tegeriana. Jode, hor ja jitsi da berriro bera. Aurrekoan hori, bakarrizketan egon ginen, eta egiten kriston berua. Baina kristona, 200 pertsona, oinatiko gaztetxean sartuta, kanpoan bero, barruan bero gehiago, ezinen. Ja. Eta momentu baten ja, mareaiteko neuela, banku batera fanintzan, eta poltsatik atera nuen ernaiko flyer bat txikita eta eskainita, eta abaniko gizara beri nuen, da ondo, berreskuratu nuen la kontzientzia pixka eta. Ah, vale. Ze polita izango zen, asmatzen denean denbora makinak, hola, flash, bakarrik itzulia zara minutu batez. Eta zautza itzultzen zara, txikirekin eta elkartu, txiki. eta erakusten dizu mugikorrean 30 segundoko estena hori. Ze kareta jango... Bai. Bueno, ya mobiaekin flipatu ingo zuen, oza, ya hortik hasita. Ja, bueno. Hori gogorra izan zen, Txikita eta egina? Bai. Ze movida, Ostras, oso gogorra, Ez da bromia, Osa, zero ironia. Eta barrezka nabil, baina zero ironia. Oso gogorra izan zen, Ze mobi. Eta zelako aztarna utzi zuen gizartean. Osa, gure baserrian, sartu da lehenengo gauza txikita eta bai, eta iautako egur bat, eta Bai, Euren omenez, eurak, eta euta. Ez da, uste dute izenak txikita eta egi edo. Zuen baserrian? Bai, amaman baserrian. Eta mama fan zan otaegiren funeralera, nuarbera. Etzan sartu funeral barrura, baina joan zen bere joa batekin nuarberaino funeralera. Gero hori, etziren sartu, baina Eta zuen mama nongo zen? bidania. Ah, vale. Bai. Hola, orduan zu bastante kertu daukazu jente hori. Bueno, ez hainbeste, baina, bai. Bai, movida bat izan zen. Ze hortean, da dana, ez? Bai, papak eta dana esan zuen, ez? Zeus esan zuen, bai. Suezian eta dana inzidan manifestazioak. Bai, danean. Eta gero frapeko beste lau edo bost edo... Hiru. Hiru. Ez? Ja, Zien, azken jente horrekin, bostak. jente ez dago horatzen, ez? Zien bost izan. Frap hil- zan, ez? Bostak atu, Ah. eta bi, txikito eta ez da beste hiru frakekoak. Ez dakit, holako zara. O frap, barkatu frak. Da. Frap edo Fren- frapo. A ver, Frente frente. Revolucionario... Abertzale, Ne, palo. ez. Popular. Antikapitalista, Ah, bai, popular. popular. Bai. Ja, bai, Bai, berandu egiren lege nagusia da, ezin dela Google edo bietzeierik Ez, erabili. ya está, hola, Ez ulertuko. dela Bai. hau bukatuko zen segituan, baina. Gaurko titulua, hostia, ez dakit. Bera, txikiren herrian gaude. Ez? Txikiren erren gaude. Txikiren herrian gaude. Jon Paredes. Manot. Bai. Anaia oso jatorra da. Bai. Bai. Joa, bera izan zen testigu erailketarena. Anaietako bat ez dakitzen. Ez, bestea. Ah. Beste bat, uste du, Katalunian edo ez dakite mendi bizidan, baina bai, hori ere, Bai, oso epikoa dana, ez? Baina ikuste duzu orain, eta... Bai.
Eusko Udariak abesten, bere azken eskutitza, eta esan, pues oso... Izan ziren... Oso pelikulero, baina real. Bai. Izan ziren azkenengo eraiak, hola... Fusilatuak. Bai, eriotzi gorrera kondenatuak azkenak izan ziren, ez? Kondenatuak ez dakit. Ja, Akatuak... Hori, kondenatuak eta aurrera eraman zan kondena. Hori bai. Hori bai. Bueno. Franco hil baino, aste batzuk lehenago. Ja galdera historiko asko dira horiek, Ja... Ez que behin ikusiren dokumentala, ikusiako zuen aizea eta sustraiak, hori, horre hartzen da dena. Eta esan, justo, Franco noiz hil zan. 75ko azaroan, edo? Bai, azarako bai. Eta txikitatu egina, iraiako geita zer? Udari egunen. Hori. Bila betal lehen hau. Bueno, eso. Bere azken ekarpena, ez? Hori da. Jo, ze intenso jarri garen, Egin zazu txiste bat, txikikin, venga. Vale, venga. Da, dale. A ver. Seré viento de libertad. A ver. Claro, ez dakigunean zerekin, beti, orain ja badakau euskarri bat, ez? Gibraltar. Internet konexio aparta duen kolonia britainiarra. Pizkat espaniz, baina ondo, txistegi ondo. Bai, asko da espanixe. Farrasate. Kristoren martxa dagoen Gipuzkoako herria. Furgofarra ezagutzen duzue? Bueno, baina hori herrikoia da, ez? Herrikoia, furgoneta saltzen dagoena saltxitxak eta sandwichak. Furgofarra. Bani behin joan nintzen, udaneko portutik, beratzetik. Zerta? Saltxitxa bat erostera? Bera martxan. Hostia, hori hona izango zen, Bera zoan, oinatiko jaietara, eta ni beratzetik. Mira, furgofarra ordoa. Eta zer ondo. Obviamente, hauek plegauta, ez da, txiringitua batuta. Bai. Ez zegoan irekita. Saltxitxak eganez. Furgofarra beratzetik. Naciones hundidas. Soberanerik ez duten estatuen erakundea. Ostras. Hemen. Oinatiko sorkuntza berriz ere, lehen lerroan. Bueno, pues oso ondo, bastiak, ez dakit. Aldot esan beste gauza bat Jon Telleriari buruz. Bueno. Bere monologuan... Onbiatu barko dugu hemen, Jon Maiakin batera. Bere monologuan, bakarrizketan, a full, defendiu eben peio reparaz. A full, Bai. Bueno, orduan, nabarritzen. Ez? Ez que bera behagartu zan, ez da? Hau mitoaroan. Bueno, hortik hasita. Eta ze argumentu erabilioen? Emuna, argumentu bat. Euskaldunok behar beti dugu... jotzen dugula txiki izatera, txiki Jon Paredes ez, txiki. Beste txiki. Bai, ez dugula ikusten gure burua, ez da izan esan, haundi edo gauza handiak egiteko, bli, bla, bla, eta lako ekimen bat oso garrantzitsua izan dala. Bai, hauen hildoa hori da, aspaldi hori. Horregatik haiek dedikatu dira bere bizitzaren zati handi bat, los 40 principales euskeraz egitera. Claro, bai, horregatik gauza handiak imar dira. Ja, gaztea. Deno jakin behar dugu zin den Dua Lipa. Ez gara inor. Ja. Txikitero de la calzada. Tabernan txisteak egiten dituen pertsona. Nola zan, gudari hau? Txebi metal txistegia. Salgai, gainera orain gu gara, haren bitartekari. Salgai, altuna dendan, ja ez dago arraunan, altuna liburu dendan, salgai. Edo bestela, berarekin kontaktatu eta berak baduka. Hori da. Eta diri berdia guretzat, adostu genen bezala. Hori da. Bat saldu dugu. Bai, Katxalin, hau entzuten baduzu, zurekin saiatu gara kontaktuan jartzen. Ez dugu lortu, mesedez erantzun, bale? Halo, ez low life. Hau ez da Amazon. Ja. Odo oinati. Azkenengo meloitxo alda zabaldu. Bai. Denbora daukagu. Bueno. Txikia da, Bai. Txiki? Bai. Ez Jon Paredes, baizik eta txikia, kontzeptu gisa. Somatizazioen inguruan. Nola, Aimara... Temia eta biozu, ez? Meloia ni naiz. Vale, esan. Temia da, gaia da, somatizazioa. Vale. Kontua da, Kevineri irten zaio, aldot esan. Bai. Irten zaiola, kiste sebazeo zaten duna. Sebo bat, Balkanetan pasau dagoen estres danagatik. Bai. Hor? Bai.
Baino. Bai, eta bai, tipa bat somatizazioan oso asko dakina, beak esan zidan, hau dala... Estresan ondorio. Estres konkretu bat, nei begiratzearen estresa. Osea, jenteak neri nola begiratzen zideanen rollo hortan, bueno, zu bakitzu neri buruz zehose? Asko ez, baina daukat lagun bat, laneko estresangatik irten zitzaiona, sebo iguala, baina sudurrean. Ja. Bai. Aukeran kebinen... Aukeran kebinen lekua bai. beto. Ni daukat patilen. Bai. Beneko, bai. Simulauta. Zimaz. Zuek sekula somatizau dozue zerbait. Fizikoki erakusteko moduan, osea, tipo hori, horretak zaizun golf pelota hori. Bueno, golf pelota ez. Eta ze tamaino, jendea jakin edu, ze tamaino takoa da kaso. A ver, 2 centimetro hola? Kanik edo? 3. Exagerain zabetz. Kanika hundi bat. Kaniketan? Exagerain zabetz, no? O garbantzu. Jentea pentsatzen dugu oporrak diala erlaxazio espazio ni de palo. Osea, ni geizki pasatu dut oporretan. Ja. Ez que, a ber, zeineri okurtzen zaio, Fatia, Serbiatik Kosobora furgonetan. Bueno. Ez dakinak hori posible ez dela. Ja, osea, daude gerran, ez? Teorikoki gerran daude. Gozen esatea tentsioa dagoela. Tentsioa. Eta tentsioa karri du berak, garbantzo eran. Bai, osea, total. Claro, orain... Bai, akumulatu egin zitzaidan tentsioa. Claro, orain patia originala da, kaso. Orduan, Bosniatik sartu zinan edo nundik? Montenegro, mendibeltz. Hau dena ja fastikuloeka kontauta dakau, hemen... Dago agortuta, eta... entzun duzu, bestia? Ez. Eta gure saio nola definitu. Urkoa, ez. Urkoa, bai. Etxaila ez, baina... Bidaide. Gure podcastaren bidaide dan. Vale. Olgetan, benetan. Hori da. Hor jakin dezakezu, esetasun gehiagoekin. Bai, hemen baino gehiago, bai, 2 ordu a muerte, oza. Bueno, oporrak edukitzearen ondoria. Bai. Beste meloi buruz birek, ezta? Ez. Somatizazioa horreatu da. Osea, aberia gertu zaigun. Osea, tema zen somatizazio, baina nerekin enfokatu. Kebinen garbantzua aipatu nahi zula. Ja, nahi nuen gehiago esplikatzea igual kebinek, baina bueno. Nik gehiago esplikatzea? Nik ez da gauza askori, zimaz, bai, esan dagoa ja, nahikoa. Beste gauzat, egon nintzen Zaran, Donostiko Zaran, ez niretako gauza gerostera. Lagun bateri... Vale. Lagun batei laguntzea jo nintzen, flipau ze giro dagoen bertan, Girona? Eta bakizu egia Musikota? Ez, giro txarra, eskasa... Esatik. En plan post... Moderno? Ez ja postmoderno, ez urrengoa. Postmoderno. Postkontemporáneo, zerbait oso txungoa. Ez daude kajak, ja ez dago kaja bat, zuk ordaintzen duzuna. Ordaintzen da. Eta daude estilo kaja batzuk. Ez dago nahi nor. Utzi behar dozu arropa bertan. Edo pip? Eta makinak izaten dizu, bale, hau, eta hau dauzkazu, ez da gizun bat euro. Eta ez gauzu horti pasatzen? Ez dakit, baina zerbait txungoa pasauko da. Ez dakit. Zara zentzazioa, en plan, dan ezin da izan... Netan ja juntron bat, azten da horre abiatzen. Bai. Gero, bi langile, bakarrik gestionatzen aldagelak. Bakarrik horretan, kajan ez dago inor, baina aldagelak gestionatzen daude bi. Ja. Sartu horretik pasatzen. Hor da, leku ona sozializatzeko zaran gauzak. Igual. Eta sartu horretik aldagelara, aldagelako kortinari pasatzen diote estilo cepillo elektronikoa dola. Sartu. Zer? En plan, ez oso ezer ulertzen, baina bildurra zaude, ez egizu, oso arraroa. Bildurra zaude, unibertsalki, jente guztia. Bai. Bueno, gero Amancio Ortegak hospitalentzak opaetze dizki, makinak eta gozoiek, ez? Eta zeinekin fan zinen? Zeinen errobai? Hori alda oso? Lagun bat. Ze lagun? Boda bat zeukan lagun bat. Eta euske guia sartu gara boda... Fasean? Fasean, Bale. Zahartu zara, moda fasean. Hasi gara zahartzen, bai. Zuek pasado zuea boda garaiak. Nina zinioz juna, gian. Ez? Zu bai. Ni bez. Ez da? Baina, justo aurten lehenengo adiz boda batean, oia. Esan dit kuadriako guztiri ezetz, eta kuadriako ez den bateri, baiet esan dit. Hor dago, mugarria, zure bizitzan. Bai ez? Bai, hor izango da.
Hor zozeatako da hortik. Bai? Kusi. Ba, espero dut baietz, Hor gauza gertatuko dira, ez? Gaina erropa elegantea ja erosi dut, osea que... Bai, Bai, gau biharko. Zein da Claro. Bueno. Ja está, Joder. rentabilizatzeko. Oin ja Eso bodatara, ja Joan joaten behar. azin behar naiz, hoi rentabilizatzeko. Ja. Ba, ez zenbat Europa gau biozu. Zer? Berrun. Bodia, Bateko- ez da boda xumea da, zagarrotegi, ez da gize, ez da inbeste pasara. ez du balio. Ondo, hori ez da kontatzen, Ja. Zan behar du bodorrio. Ja. Bueno, sagardotegi be, ojo, ja, 40 baino gutxi, ez da balio. Ja. Ja. Bai ez, hola da, zagarotegi. Eskoltzan iraultza zerga, Eskontza, zenbateko da goen. 180. Eta laro, Pertsonako. buruko, bai. Buruko, bai. Ba. Bueno, ondo do. Ja. Horregatik, pues, han behar duzu etorkizunik ez bale gozala. Ba. Esango diezu, ba. Eran eta dana, eta fitxa sartu, eta raia sartu, eta... Dana. Eta segurazki erritikulo egin. Kuadriakoa tokatzen bere zola, pues egin beharko duzu dago. Nada, aurrezku Pino Puente, eso se hola, ez? Bai, o jaleu euki bat ematekin da burruka a hostias a muerte, holako... Baina gero kriston bezarka eman elkarri, kolega, ez? Pizkada dizkide, tu, tentsioa, maitasuna... Eta zuzatik ez da joaten, bodatara? No, asko, baina, bueno, ez da asko sortu, aukera, ez dakit. Ez dakit, ez dut inoiz planteatu, Ez da planteatu, ez. Planteatu bare. Agian ez dute nahi ni jutea, jende... Eskogutako jende hori, jende mota horrek agian ez du nahi, o... Ja, zu beste jende mota... O inguruan jendea ez da eskontzen. Ni dago tentzun da, bodatan, tipiko boda egunean bertan, nobiak edo nobioak, edo nobio, arrapo kristo moskorra, eta beste pertsona batekin liatu. Bai. Eta da, en plan, ja dana zentzua galtzen da. Osea, ja dana da... Bueno, edo zirkuloa izten da. Bai. Absurdo bat, ez? Zirkuloa itxi? Ez, zentzuako. Bai? Bai, zentzuako. Zatik, nola, erakargarritasun, desira piztu egiten da, gero eta zailagoa danean, gero eta gehiago pizten da. Da, bi pasana egitea bezala. Eta alde baten gizonak eta ez da emakumeak. Hor baino gehiago desira nik gutxitan piztu zaita. Ona da, Juancho Arakaman lehendabiziko taldea. Bueno, bakizu izin den, ez? Juancho Arakaman. Bap. Ez, ez rapero. Jode. Dut. Ez da gizina Juancho. Bueno, berdina. Baskanta badaka, cambias a tu madre por otra ante 200 invitados. Ulertzen da. Ja, bai. Bueno, pues eskuntaren zera, mitiko giztonaren ikuspegitik, pues, oize, horrein amatxoki. Vale. Cambias a tu madre por otra, ja. Pero, zuk esan dozunak zuk esan dozu, geroz eta zailagoa edo geroz eta... Zoze zailagoenean, eta inkluso debeku atartean dagoenean. Hori. Desira unditu. Horrek esplikatzen dago paisen kontua, Bale, bai, izan leke. Parte handi baten bai. Bai. Gehi barne formakuntza, ematen dietena. Zer, karo, beti beldurrez bizi baldin bazara, eta debeku ezingo dututa, pues, momenturen batean, gertuen dakasuna baldin bada ume txiki bat, pues... Bueno, eta ekarpen ideologiko hau eginda. Agian egur, zemarko, ordu bete eta maz, bai, nik uste ja. Ja, eta txispun. Osa, berriz ere, ia gidori gabe etorrita, nik uste ondo dagoela. Autopromo, zuek egin duzu autopromo, nik egin dut autopromo, baina kolektiboa argiaren bueltakoa. Lankide batek, ametsakoa da katalde bat, puntu eta koma. Eta ostut diska berri atera duela, eta orduan, pues, zaizu. Hauen naskerreko peinakin, egindako kanta batekin egingo dugu gur. Ze ondo. Ondo iruditzen bai azu, eta bestela... Jarki. Agur. Puntu da koma.